Bueno, aukeratu dudan hitza biojarraipena da. Guk deitzen ditugu biojarraipen programak. Eta dira, nolabeteko tresnak, aztertzeko zenolako kutsadura maila dagoen ingurumenean, eta zenolako efekto biologikoak sortarazten diren kutsadura kimiko horren bitartez. Aztertzen ditugu animalietan. Animali horiek guretzako dira behaleak edo zentinelas deitzen direnak erderaz. Eta aztertzen ditugu efektuak antolakuntz maila biologiko desberdinetan. Zelulatan, molekulatan, zelulatan, ehunetan, organismo mailan eta bar. Eta saiatzen gara integratzen erantzun guzti horiek nolabait ingurumeneko osasuna aztertzeko. Programa horiek bi motatakoak izan daitezke, edo aktiboak edo pasiboak. Pasiboak dira, joatea zelaira, hartu bertoko animaliak eta ekarri laborategira azterketa egitera, eta programa hori da maiztasun konkretu batekin hartzen dira laginak eta urte oso batean zehar, edo 2 urtetan, edo 3 urtetan, edo sasoi desberdinetan. Gero, badaude aktiboak dira, animaliak, behale horiek jartzen dira kutsatan edo sareetan, eta bertan kokatzen dira. Animali horiek datoz, normalean, granja batzuetatik edo leku garbietatik. Eta aztertzen ditugu, epe konkretu batean, zenolako kutsadura maila dagoen edo zenolako efektu toksikoak dauden. Espezien artean, lehenengo nagusietakoa da muskuilua. Moluskoa dira, iragazleak direlako eta filtratzen dutelako hainbat ura egunero, eta horrezaktik metatzen dituzte kutsatzailea berain baitan. Baina egon daitezke arrainak, egon daitezke algak, itsasoan. Eta gero, lehorrean, egon daitezke bareak, egon daitezke magurio, marrazkiloak, eta bar. Hainbat animalia hartzen dira, kontutan hartuta, hori adierazteko kutsadura maila eta efekto biologikoak. Eta hori da egiten dana biojarraipen programatan, gutxi gora bera.